Ondo etorri barriro be, estolderrire. Gaurkoen opor luzien ostien hemen gauz barriro. Saio hasi aurretik gauza bat esan biot. Aurreko saioe Tarantino nazana YouTubera igo ostien, bera bota ostien. Kantu baten reklamazioa darata. Baina alan dabe, laiziarri irratiko horrialdien WordPressien deko zuen, bale? Hala, hasi egun gaurko saioa. Gaurko saio honetan ez dugu abotzik topauko, guztiz instrumentale izango da, talde instrumental asko hasibiliko ga. Eta saioa azteko entzuten gabizen kantu hau, Daikaiun kantua da. Seku ez dugu Daikaiu eta ezberbain, gaur izango da lehenengo gune. Saioa azteko Flight of Garuda erabiltzen dugu, baina bueno, entzun dugu zen Daikaiun beste pare bat kantu. Hasi egun gaurko estolderrize, gaurko honetan estolderrizen mutu.
saio entzuten ibili gara, hain zuzen be Attack of the Crack Woman eta The Trouble with Those Motra Girls kantuek. Talde hau Alabamakue da, estatu batuetakue, gero era Houstonera juntzan taldie, baina 89 Alabaman sortu zen. Eta 2021 arte martxan ibili die, hor gira baten ibili die, osea que igual ondioko aukerieko ikusteko. Surf rock inguruko generoen mugitzen die, eta tematikie, letraik ez teke, baina euren inspirazioek eta musika movimentuek eta kaiu tematika inguruen doiez. Kaiu da Japoneko zine fantasia terroren hasten dauen zine hori, adibidez Godzilla edo Mothra, horren inguruen ibiltzen die, bai kantuek, diskoen izenak, eta horretatik asko jaten dabe. Eta surf rock generoaz jarraitute, haren oinarri batera joan behar dugu, aitzindari batera. Ezin genke saio hau amaitu, aitzindari dan Link Ray entzun arte. Osak entzun digun Link Ray The Swag. Fred Lincoln Ray Jr. deko izena, eta Carolina del Norten jaio zen, 1929 eta 2005 hil zen Kopenhagen, Europan urte asko bota hostien. Tipo hau izen zen, esaten dabe izen zela, distorsinuen sortzaile, overdrive-a da gitarra baten lehengo ebali ebana, gitarra elektrikoen aite, eta power chordaren sortzaile bebai. Horren edanak esan iten die, ez dakit egizela gezurre da, baina hor txegatzen die. Zinen asko erabili die bere kantuek, adibidez Pulp Fiction pelikulan, aurreko saio esloturien Tarantino pelikulonetan, edo Blown. Surf rock generoaz jarraitute, etxera etorriko gara, Arrasatera zuzen be, eta entzun daigun Arrasateko talde bat, entzun daigun Los Galerna.
Los Galernan de Jaguar Stomp, entzuten gabiz. Esan duen moduen arrasateko talde bat da. Bertako kidiek gerora Screamers and Sinners montau dabe, ondala gitxi beste saio baten aiteatu negazan. Eta jarraitu daigun gure viajeaz, eta joan gaitezen Gipuzkoako beste herri batera, Usurbilera. 2015 sortu zen talde instrumental hau, Rukula. Bertako kidiek funk, rock, stoner, techno, antzeko naste bat egiten dabe, bada talde instrumental bastante experimentala. Kuriosidade moduen, euren kidietako baten aite, Kaki Arkarazo da, emeak kortatu negu gorriaken hartuiko musikua, estudio eta guzti dekonna, izena Martxel Arkarazo, eta entzun daigun euren bigarren diskoko kantu bat, entzun daigun Rukula, New Shit. hau izen da Rukula, New Shit.
Oin jarraitu egun beste talde bata, saio amaitzeko. Bastante engantzeute dekosten talde bat, Madrileko talde bat da. 2007 sortu zen talde bat, Tundra deko izena. Rock instrumental talde bat da. Hardcore, metal, nasty egaz bebai. Eta kasu honetan, disko honetan, eta entzungo duzen kantu bi honetan, arabe ikutuaz bebai. Joten jarraitzen dabe, ondala gitxi 2022 disko bat atera dabe, baina alan dabe, 2010ko diskoko kantu bi entzungo duguz. Haren izenak, Txoz eta Magreb. Beste barik, eskerrik asko saio entzun duzuen hoi, eta hurrengo bate arte.